Poesia da, nik uste dut, zerbaitetan sinistea, ezta? Nik uste dut poesia genero gorena dela, ezta? Bizimodu bat, begiratzeko modu bat, atezuan jartzen zaitu poemak. Zeure baitatik ateratzen zaitu. Ikararen ondo eza sentitzen da. Tristura erraldeoi baten arantza. Nondik sortzen da bulkada gordin eta ase ezin hori? Zer edertasun eraiki behar duzu? Nor nahi duzu konkistatu? Zertarako idazten jarraitu? Eta hala ere atzera ekiten diozu. Behin eta berriz saiatzen zera denboraren kontra eta ezinaren kontra borrukatzen aspaldidanik. Susmo apal bat baituzu poemaren idazkeran bertan dagoela erantzuna, betiereko misterioa. Akaso egunen batean idazten ari zerala, begien parean agertuko zaizuna.